Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan elkarrizketa bakarra izango dugu Iker Ganuzarekin Basque Craft proiektuari buruz hitz egiteko. Horren aurretik, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1787an, aurrei euskaraz aritzea debekatzeko agindu zioten Elgoibarko irakasle Gregorio de Landibarri. Kontratuko bigarren klausulak zioenari jarraiki, aurrei gaztelania ez zen hizkuntza oro hitz egitea debekatu beharra zegoen, eskolan zein eskolatik kanpo. Horretarako, eraztunaren sistema ezarri zuten. Aurrez aur pasako zuten eraztuna haietako batek euskaraz egiten zuten bakoitzean, eta eskolara eraztuna soinean zeramana zigortuko zuten, askotan fisikoki eraso eginda. Zigor fisikoa gogortzeko ere proposatu zuen klausulak, baldin eta irakasleak ikaslearen jarrera zuzentzeko zailtasunak ikusiko balitu. Horrelako zigorrekin, milaka haur euskaldun umiliatu zituzten Euskal Herri osoan, 2 mende eta erdiz, eta hizkuntzaren atzerakada gogorra eragin. 1861 egun berean, Britaniar armadaren eta Maorien arteko lehen gatazka amaitu zen Taranakin, Zelanda Berrian. Urtebete lehenago armetan altxa ziren Maoriak, 250 bat hektareako lursail baten okupazio britaniarraren aurka. Lursail horren kontua, ordea, aurretik tenkatuta zegoen egoeraren leherketa baino ezen izan. 1860an Britaniarrek beren legeak osoki inposatu zituzten, eta Maoriek argi ikusi zuten lurralde eta baliabideen gainean zeukaten kontrola lapurtu nahi zietela. 3.500 soldadu Britaniar, 1.500 Maori ingururen aurka borrokatu ziren, eta ezen garaile argirik izan. 10 urteren ondoren, 1871ko martxoaren 18an, Parisko komuna abiatu zen. Parisko langile klaseak Guardia Nazionaleko matxinatuekin batera 2 hilabetez gobernatu zuen. Langile kontseiluetan antolatu ziren, eta ordura arte pentsaezinak ziren lege eta dekretu asko onartu zituzten. Fabriken autogestioa, estatuaren laikotasuna eta alokairuaren desagerpena, batzuk aipatzearren. Lehen esperientzia sozialistatzat hartzen da. Urte gutxira, 1886an, Aitzol jaio zen Tolosan, Euskal Pizkundearen bultzatzaile nagusienetakoa. Jose Aristimuño Olaso zuen izena eta kazetari, idazle, elizgizona eta ekintzailea izan zen. Primo de Riberaren diktadura ostean euskalgintzan lan izugarria egin zuen. Abertzale eta euskaltzale sutsua zen. Eta 1936ko frankisten altxamenduan Belokeko abadian errefuxiatu zen, Lapurdin. 1936ko urriaren 17an Bilbora bidean zen itsasoz, frankistek atxilotu zutenean. Hernaniko hilerrian fosilatu zuten beste 181 lagunekin batera. Agiri ofizialetan espetxean libre utzi zuela esan arren. Azkenik, 1972ko martxoaren 18an, Ebianeko akordioak sinatu zituzten Frantziak eta Algeriako behin-behineko gobernuak. Geroago erreferendum bidez onartu zituzten Frantziako eta Algeriako herritarrek. Horrenbestez, 300.000 hildako eragin zituen Algeriako gerra amaitu zen, eta herrialdeak independentzia eskuratu zuen uztailean, FLN gidatuta. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Aste azkenean, Iturramako Zibiboxean arratsaldeko 7 film emanaldia irisgarria. Erik Labaineren Buelta a casa de mi madre. Baita ere doan eta aurrez izena emanda. Martxoaren 20ean, ostiralean, Ahots Kordak, Einaute Lorrieta eta Alos Kuartetek eskainiko duten kontzertua. Ponpaeloko Zibiboxean izango da arratsaldeko 7:30 €10. Larunbatean, eguerdiko 12an, Ipuin kontaketa, Cuentos estacionales Sergio de Andresen eskutik. Kondestableko Zibiboxean izango da, doan, edukiera bete arte. Azkenik, baita ere larunbatean, Eunice Produccionesen eskutik antzerkia, El lenguaje secreto. Iturramako Zibiboxean arratsaldeko 7:30 €3. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak.
Milaka pertsona atera dira kalera Nafarroak bere gutxieneko soldata propioa izan dezan eskatzeko. Ela, Lab, Esteilas, Etxalde eta Iruk deitutako grebarentzako babesa desorekatua, manifestazioetan 10.000 pertsona inguru bildu dituztenak. Lehenengo puntuan, greba nabarmenagoa izan zen iparraldeko eskualdeko industrian eta ikasgeletan lurraldeko gainerakoan baino. Bigarren puntuan, administrazioko langileen 13,7% ez zen lanera joan. Argazki nagusian, atzoko Iruñeko manifestazio nagusia, Bianako printzearen plazatik igarotzean. Eskuineko berrietan, Nafarroak 275 arrazakeria kasu kudeatu zituen iaz. Ondoren, Israelek Ali Larijani, Irango Segurtasun Nazionaleko burua, hil duela dio. Azpian, San Juan auzoak Golen Baiona zinemak erabiltzeko hitzarmena. Azpian, Donibane auzoak Golen Baiona zinemak erabiltzeko hitzarmena. Jarraian, Comtosek teknikari baten kontabilitate txostena argitzen du, balio judizioak dituelako. Azkenik, Nafarroak Europar Batasuneko funtsen 180 gastatu du, 619 milioi guztira. Goiko berrietan, horiz, errekorra Zubiri Iruñako parte hartzean. Bestetik, Altuna Ezkurdia eta Laso Albizu pozik materialarekin. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Kontuen ganbaran gatazka gobernuaren kudeaketari buruzko txosten baten harira. Presidenteak lana egin zuen auditorearen aurkikuntza gogorrak isilarazi ditu. Irudi nagusian, Jasminaren ezkerrean eta Alexandraren eskuinean gurasoek alaben argazkiak dituzte eskuetan. Honen lerroburua, Nafarroa saiatu zen haiek salbatzen. Bi neska Ukrainar, 8 eta 14 urtekoak, Nafarroara iritsi ziren gerratik ihesi eta minbiziaren tratamendua eske. Hilabete honetan hil ziren, 4 eguneko aldearekin. Eskuineko berrian, Israelek Ali Larijani Irango Segurtasun burua hil duela dio. Beheko berrietan, Lorenzo Amorrek dio, Nafarroak ez du autonomoen jarduera errazten, pentsa ezina. Jarraian, greba nazionalista iparraldean da nabarmenena. Goiko berrietan, Errioxak debekatu egin ditu zezen borrokalariak Nafarroan. Ondoren, bizitza erromatarra Pompelon. Azkenik, Osasuna gazte jokalari bat atxikitzeko lanean ari da Athletic Bilbaoren eskaintza batekin. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Greba masiboa EAEko errealitatean oinarritutako gutxieneko soldata justu baten alde. Sektore guztietan greba handiak eta lurralde osoan mobilizazioak direla eta EAEko gizarteak kalera ateratzen ari da gutxieneko soldata bere errealitate sozioekonomikora egokitu dadin eskatzeko. Argazki nagusian, goiz eta arratsalde osoan zehar, paduretan 10.000 pertsona elkartu ziren, Donostiako irudi honetan ikusten den bezala. Ezkerreko berrietan, kronikak, erredakzio taldea. Jarraian, Maider Riantziren erreportajea, egunero gaude zerbitzu minimoetan. Azkenik, gizarteak dioenez, errealitateak gidatu beharko luke haien bizitza. Berria egunkarian, aldiz, honela dio lerroburuak. Kaleak bete dira gutxieneko soldata propioaren alde. Ohiko jarduna baldintzatu du grebak, eta datozen negoziazioak baldintzatzeko adina indar batu delakoan daude sindikatuak. Argazki nagusian, sindikatuen arabera 105.000 lagun manifestatu ziren atzo eguerdian Hego Euskal Herriko 4 hiriburuetan eta hirietan. Irudian, Donostiakoa. Beheko berrietan, ezkerrak bat egin du Baionan, Etxegarairi aurre egiteko. Lehenengo puntuan, elkarrekin Baionarentzat zerrendan batu dira ezkerreko batasunekoak eta sozialistak bigarren itzulirako. Bigarrenean, aldaketaren bozaren zerrendaburu izango da EH Baiko Jean-Claude Iriart. Ondoan, ETB3 katea kendu eta ETBI on jarriko dute haren tokian gaurtik aurrera. Azpian, gaur korrika, gehigarria. Azkenik, Israelek esan du Irango Segurtasun Nazionaleko Kontseilu Goreneko burua hil duela.
Euskal Herria irratian, honela diote berriek. Zerk batzen ditu Kaskezur eta Arat taldeak? Ostiralean Kaskezur eta Arat taldeen kontzertua emango da Laban, arratsaldeko 8:30. Aitzakia baliatuz eta kantuen bitartez, Baztan Bidasoak bi taldeak zer lotzen dituen aztertu dute Jon Mindegiarekin. Hitz gakoa bulkeko abesti batek eman digu. Eskuineko berrietan, Leo Lioni, haurrentzako album ilustratuen erreferente ezinbestekoa. Haur literaturaren alorrean murgildu dira Trikuaren zuhaitza Irrintzi plazako atal berrian, Samira Kalborekin. Bere eskutik, album ilustratuen alorra koska bat goratu zuen egilea ezagutu dute, Leo Lioni. Bean, Katixa Dolare, UEU. Euskarazko literatura hautaketa ezin da irakaslearen borondatearen esku bakarrik utzi. Literaturaren irakaskuntza bigarren hezkuntzan ikastaroa eskainiko du UEUk Iruñan apirilaren 15-etik maiatzaren 6 arte. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski, Bidaian goaz. horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eu zen. Bada beste modu bat. Kaixo eta ongi etorri gurera Iker, zer moduz? Ongi, mila esker gonbidatzeagatik. Gaurkoan Basque Craft proiektuari buruz hitz egitera etorri zera, konta iguzu pixka bat, hobeto azalduko dezula, zer den Basque Craft eta banuen korixea jakiteko nondik sortu den. Ongi, nik Basque Craft sortu nun duela 6 urte bada YouTube kanal bat, eta baita ere orain emazteekin sortu dugu beste proiektu bat, badela denda online bat, nun sartzen ditugun gure produktuak, baina hasia batean nik egin nahi nuena bazen naturari buruz ikasi. Hau da, ni hiri batean jaioa sentitzen nuen gabezi batzuk, naturarekiko, zertarako baliozun zuhaitz bakoitza, sendabelar bakoitza, nola erabiltzen ziren antzineko tresnak, aizkola adibidez, ezakit beti izan dut horrelako kuriositatea. Eta 2020an pandemia garaian langabezian egonez denbora esente libre nun. Eta horregatik erabaki nun ikasteko modun, proposatu nion buruari, aizu Iker, astero bideo bat prestatzen baduzu, gai horri buruz ikasi beharko duzu eta azaldu. Eta zintzen bideoak egiten, sortzen, ikasten, eta orain badirudi jentea justo izan duela. Eta jarraitzaile asko lortu ditugu eta hortaz izan naiz orain, bideoa sortzeaz. Hasieran hasi zinenean bideo horiek egiten, bazenekien zertan ari zinen edo helburua berdina zen edo bazenekien nora zindoa zen? Ez errez. Esandakoa nik egin nahi nun bakarra ikastea zen. Ez nun espero gero bizimoduan bihurtuko zenik eta, klaro, gero hasia batean ikasi nahi nuena ikasi nun. Hau da, nik egin nahi nuena bazen mentira joan eta jakitea zertarako baliozunari ez. Zegin dezakezu pagoaekin. Ez dakit pagoaen ostoak egosten baituzu, gero pisa asko ingo duzu. Diuretikoa da. Zertarako zegin dezakezu urkiarekin, urkian, martxoan, ala otsailean, azalean, zulo bat egiten badiozu, urateako da. Naturan badaude gauza asko ikasteko eta badakit oso anitza dela, baina lehen urteetan gai hori buruz ikasten egon nintzen, azaltzen eta orain ez aukera hauek jasota. Bai egia da, hasi naizela gauz berri buruz ikasten eta azaltzen azkeneko alditan historia buruzko bideo asko egiten ditut, antropologiai buruzko bideo asko, sukaldaritzai buruzko bideo asko, basora sukaldatzea eta prestatzen ditut, gauza desberdinak ala antzinean egiten ziren gauzak ikasten ditut eta prestatu, adibidez duela gutxi egin ditun txistorrak, baino eskuz. Hau da, makinak erabili gabe, antzina egiten zen moduan, eta zaila da, oso zaila. Itxura badu. Bai, ikasteko eta
Ez dakit berriro egingo nuke, baina orain badaki gutxienez nola egiten zen, eta nola egiten den. Eta aipatzen zenuen naturarekin dagun konexio hori edo aintzinan genuen konexio hori galdua degula. Zer gertatu da hor zure ustez konexio hori galtzeko? Azkenean egon zen immigrazio askorritatik hirietara. Nik uste garai batean ikusten hasi zela herriko gauzak paletoak bezala, garrantzi gabeko gauza bezala. Aitona amon asko, gure aitona amon asko ez zuten zekiten gauzak bere seme alabei erakatsi, transmititu. Eta gure gurasoik ikasi ez baute, guk ez dugu ikasiko eztare. Egia da herritan batzutan gauza mantentzen direla, baina agian gerta daiteke gazteek interesaz izatea. Eta zaharrekin informazioa galtzea. Eta galera horrek gogorra da baita ere. Zuk esango zenuke zuk egiten duzuenak laguntzen duela informazio transmisio horretan, batez ere gaztei begirakoan akaso? Bai, baina egia da informazioa oso praktikoa dela, zeren polita da zer ikastea jakitea zertarako balio duen gauza bat, polita jakita adibidez, pinuaren erresina antiseptikoa dela, baina hori ongi ezagutzeko basora joan behar duzu. Eta horrekin esperimentatu behar duzu, jakin behar duzu nola ikusten den eta nola lantzen den hori. Beraz, informazioa garrantzitsua da, baina nik uste garrantzitsua dela informazioa praktikan jartzea. Zure lanean pixka bat sartuta, aipatzen duzu barkatu, bushcrafta. Zer da bushcrafta? Bushcrafta bada nik uste 19. mendean sortu zen nola mugimendu bat Estatu Batuetan eta Australian. Ez da biziraupen hau da, ez da superviventzia. Superviventzia bada mentian istripu bat daukazunean ala galtzen zarenean egora hartatik ateratzea. Egia da biziraupenean adibidez mentian gaua pasa behar baduzu agian hotzaiten baduzua egin behar duzula, ala aterpea bat egin. Eta gu bushcraftean hori egiten dugu. Ez da ere mendira joatea. Hau da, mendira igo eta jaitsi. Guk mendira joaten gara, baina basoan gelditzen gara. Guk egin nahi duguna bada azkenean esperimentatzea ala ibiltzea kurar basoak bezala. Hau da, antzinako tresnak erabili, ez motosierra batekin ibili baizik eta ezkora batekin ala sierra batekin egurra lortzeko basoan lo egin nahi dugu, baina ez beharra dugulako baizik eta gustoko dugulako. Eta erabili aintzinean genekin teknika eta baliabideak eroso egoteko. Ez beharra dugulako baizik eta kubiatzen duguna bada basoan eroso egotea. Lasai, gure dendakin, ala toldo batekin, aterpe batekin, zu ondoan. Eta egia da hortarako batzutan erabili behar ditugula superbidentzian erabiltzen diren teknika batzuk, baina ez behar dugulako. Aipatzen zenituen arbasoen jakintza horiek gaur egun aintzinean zuten garrantzia dute? Ez gaur egun sistemara guztiz dependente gara eta nik uste hemengo teknikak ala ez daugerak lantzen ez baituzu, ez direla garatzen. Eta hortarako lehenik eta behin landu behar dira. Hau da, sua egitea basoan, jendea beldurra asko dio, baina orokorrean gutxienez gure klimakin ala gure basoetan, pagadietan, aradiztietan, su bat piztea, horren ez dira oso zaila dela. Oso zaila. Eta hori lantzen ez baduzu, zuk ezin duzu bat batian adibidez su batekin. Beraz, nik ustez ez. Galdu da asko eta ez dakit. Interesa ez dago, baina ez delako erakusten. Ez dira horrelako, hau da, nik uste aurrei ala nerabi erakusten badiozu, divertigarria izan daiteken basora joatea eta han logitea eta han sukaldatzea eta horrakoak, nik uste jendeak interesa izango luketenik. Zuk uste duzu eskolan edo haurtzaroan edo gaztaroan informazio hori sartuta jendeari gustatuko litzakeela? Bai. Edo nori nik uste. Divertigarria da azken batean, bai. Zure ikusleen artean eta egiten dituzuen bideoekin, zein da jendeari gehien harritzen dion teknika edo zer da zure bideoetatik jendeari gehien harritzen dion hori? Orokorrean jendea ez dago ohituta mentiari joatea. Ala gutxienez, pentsatu nire ikusle gehienak ez dela Euskal Herrikoak. Asko batozte Espainiatik ala erdia Latinoamerikatik.
Argentinatik, Mexikotik, eta nik erakusten dudan azkenean bada hemengo lekua. Nahiko zea dela, basoak nahiko berdeak, eta konpatzen baituz adibidez Andaluziako, ez dakit, beste leku batekin, desberdina izan daiteke. Jendea horrek asko harritzen dio, zeak diren hemengo basoak, eta baita ere nik uste badela guztia, hau da, ez dela bakarrik aizkora erabiltzarena, la mentian logitarena, la suaitarena, azkenean nisatzen naizena bada, guztio hori erakusteaz. Mentian sukaldatzarena, ez dela horren erosoa. Ez da, bitrozen amare, bitroari botoi ematea eta biztea eta zarteagia sartzea, ez? Sortu behar duzu egitura bat, ez dakit, haragia lehortzeko, ez dakit, asko batera ematen baduzu, sortu behar duzu tripode batzuk, eta gero eskuarekin bueltak eman, nivela sortu, egin nahi duzuna. Azkenean, badaude gauza asko egiteko. Uste duzu, ez soilik zure kanalaren inguruan eta zure inguruan, baizik eta gizarte osoan, uste duzu gai hauekiko gerozte interesa handiago dagoela edo jarraitzen du interesak beraka? Gero eta jende gehiago gera, beraz ez dakit nola hartu irizpea, baina nire kasuan gertatu den bezala nik gabezi hori sentitzen nuela. Nik uste ere jende asko gabezi hori sentitzen duela eta horrako bideoaren laguntzaekin ez bakarrik nik egiten dituanekin, baita ere badaude beste sortzaile batzuk, gauza hauek erakusten dituztenak. Egia da agian interesa sortzen pizten dela, gero eta gehiago. Bai. Eta azkenean informazioa ematen dugu lehen azkenean, egon daiteke beldurra egiten ditugun gauza batzuk agian ilegalak ala legalak direlako. Basoan suaitaren adibidez, kontuzia ibili behar duzu. Aizkorakin ezin duzu edo zen zuaitz moztu, eta hori oso ongi azaldu behar da, eta jendeak beldurrakin ibiltzen bada, ez du egingo. Nik komentatzen duena bada jendeari beti hasteko horreako munduan sartzen edo mendiko aterpetara joatea. Mendietan badaude aterpe asko gutxik, ara joan zaitezkela gaua pasatzea, dituzu lau pareta, badauzu tximinia bat suaiteko, lasai, baina gutxienez ikasi ezakezu aterpe antoan dagoen ingurua. Zertarako erabili hori. Egur hori balio du basoaiteko, ezegia dago. Agien ezegia egotekotan erditu behar dut eta barruko ale horra egonen da. Baina badakizu hotzkei egiten badu, euria hasten bada edo, badaukazu aterpe bat. Eta horrek konfiantza ematen du. Esango zenuke badagoela eduki sortzaileen artean edo ikuslearentzako, mito faltsoren bat edo zerbait publikoak sinisten duena ez dela egia, zuk zerbait gezurtatu behar dezuna edo? Biziraupenean edo mendian edo gauzkeiegi. Eske badaude mitu asko. Esan deguna suarena, badaude leku batzuk suaitarena oso arriskutsua dela eta ez genuk inoiz egin beharko, eta beti kontuz egin behar dugula, baina neguan, udazkenan, udaberrian, egun euritxu batean, ez da sua piztuko, ez zutea piztuko basoan. Badaude gauza asko, adibidez, nik uste jende gehienak ezagutuko duela, nola ditzen da tipo hau, bazegoen telebistan duela urte batzuk, supervivencia programa bat, Bear Grylls, agian... Zagun egiten zait izena bai. Orokorran telebistan mitu asko ezabatu ziren, adibidez, egarri egotekotan, basamortu batean pixa datarena edo, oso txarra dela, eta azkenean egiten ditut askotan bideoak horrelako mitoak desustatzen zeren asko daude. YouTubeko kanalari buruz hitz egiten pixka bat, nola iritsi zera, aipatzen zenuen hasieran, ez ikasteko bideoak egitea, baina soilik bideoak egiteaz gain, bideoiek igo egiten dituzu YouTubera, eta nola iritsi zinen hori igotzera eta gero hori zabaltzera gainera? Ni hasieran oso utxatin egon, zeren ez nekien nola erabili kamera, erosi nun bigarren eskuzko kamera bat, ez nekien gidoiak idazten, ez nekien ez ere egiten. Eta gainera kamera horren oso gaizkitze egiten nun. Gaur egun oraindik ere, baina editatzen dut Ez da nabarintzen, ez da nabarintzen. Edizioa, handago gakoa. Eta hasieran lotxarekin egon. Ez nien lagunik izan, ez da gurasoik, gero hasi zuenen kanalak ikustaldiak edo jasotzen, hasi nintzen zabaltzen, baina
bai, ez nion horri garrantzi handirik eman ez dara. Egia da, hasieran beste lana neukala. Beraz, egoen goizetan lana egiten eskoletan, ikastaroak ematen, Nafarroako eskol guztietan, eta arratsaldean bideoa prestatzen. Zaila zen, denborak kudeatzea. Baina momentu batean, sare sozialenak dirua ematen hasi zuen. Gero pixka bat gehiago, eta momentu batean planteatu nuen. Aizuak, ian beste lana utzi barko dut, eta pausoa eman. Aian saiatu barko nintzake ontaz bizitzen saiatzea. Kostatu zitzaizun pauso hori ematea? Arriskutsua da, eta ez dakizu nuen bateako zaizun. Zeren, egun batean algoritmoa ongi joan daiteke eta hurrengo urtean aldatzea eta ez moldatzea. Beraz, beti egon behar zara horren atzean, ikusten zer den egokia egitea urte honetan, agian hurrengo urtean bideak desberdinen bar dituzu, eta jende asko moldatzen ez bada, atzean gelditzen da, eta akabo. Hori galdetu nahi nizun. Nondik lortzen dituzu ideia guzti horiek? Badituzu bideo pila bat. Ideia guzti horiek nondik datoz? Zakite, agian ia berriun bideo ekin ditut. Hasiera batean nik ikusten nuen eduki asko ingelesez. Eta ingeleseko komunitatea oso anitza da, asko ikasi ez dakizu handik. Hasiera batean egin behar duguna bada kopiatzea. Eta kopiatzen ikasten da. Nik ikusten nuen ingeles bideo bat, idea gustatzen zitzaidan, nik berdin egiten duen gazteleraz, nire kasuan, nire moduan, ni bakarrik ideia hartzen duen. Gero sartzen zaizkizula zalantza batzuk, ala barnean nituen zalantzak ala galderak gai horri buruz ikasi nahi nituen. Eta gero eta gehiago, hasiera batean inspiratzen zarela, beste bideotan, eta gero ikusten duzula eroso zaudenean eta gauzenean zure lan metodologia, orain saiatzen ari naiz, nik interesan ditudan gaiak lantzen edo. Azkeneko bideo batzuk izan dira historiai buruz, antropologiai buruz, baita ere, adibidez, aintzinean aurkitu ziren, duela marka batzuk, Europako urmaletan gorputz batzuk, oso ongi kontserbatuak. Eta ikertu zuten gorputzak eta ikusi zuten gorputz hauek bazituztela 5.000 urte. Eta bazauden Egizioko momiak baino hobe kontserbatuak. Eta egin nuen bideoat ikertzeko, aizu, nondik datozte hemengo gorputzak, zergatik horren ongi kontserbatutak dauden, eta badirudi sakrifikatuak izan zirela burdin aroan, eta zergatik sakrifikatu zituzten. Badira gai interesgarriak, ez dakit. Ez da natura bakarri, baizik eta baita ere sartzen zizkio beste ez dakit... Orain hasi zera zure intereseko beste... Bai, eta dena nahasten dut azkenean, sukaldaritza baita ere. Zuk nola egiten duzu bideo bat egiterakoan gehien bat zertan jartzen duzu garrantzia, hau da. Nahi duzu publikoak ikastea, zuk hasieran ikasten zuen bezala, nahi duzu publikoa entretenitu egotea, nahi duzu publikoak hausnartzea, zein da nagusiki zure helburua bideo hauetan? Gaur egun, jada YouTube, sare soziala lana bihurtu denez, arreta jarri behar duzu orokorren algoritmoan. Eta horrez zer nahi du? Bideoaren ideia ona izan badala. Ona. Hau da, kontatu behar diozuela bideoaren ideia lagun bati, ala lagun bati eta lagunak interesa erakustea. Zen adibidez ide txar bat izatekotan eta gero gastatzen baituzu bi aste bideo hori egiteko eta ideia interesgarriaz bada, kabo, gastatu dituzu ordu asko eta ez duzu handik ezen lortuko eta zoritxarrez orain lana dela, nik dependentzia dut, ekonomikoa, nola ez. Beraz, garrantzitsuena da pentsatzea izenburuak eta bideoaren azala, argazkia, interesgarria izanen den ala ez. Eta ideia asko daude, gero idei bat agian interesgarria ez dena, interesgarria bihur dezakezu da era batean, baina hori da nagusiena, hau da, ez dut horren beste publikoan begiratzen dut, baina algoritmoaren ikuspuntuaz, hori da nagusiena. Eta froga hori egiten duzu bideo bakoitzeko galdetzen diozu lagun bati edo gertuko norbaiti interesa pizten dion? Hasiera batean, gero ja lortzen duzu intuizioa. Gero ja ikusten duzu badakizu, badakite ideia oso ona dela. Adibidez, duela gutxi egin duen bideo bat azaltzen nola dagoen herrietan etxeak erostaren egoera.
Eta hasiatik banekin bazela idei hona zen, edo nori erakarri diozake hango ideia. Eta bidea oso ongi joan da, izango ditu orain 1 milioi bat ikustaldi baino gehiago. Baina banekien hasieratik idei hona zela. Egiten bade beste idei bat, ala beste bideo bat, agian egiten dut egin nahi dudalako. Baina badakit ez dituela horren beste ikustaldi jasoko. Horregatik oso garrantzitsua da askotan, YouTubeen erakusten dugun publizitatea, egiten dugun kolaborazioa markekin zeren. Badakizu, bideoa ongi joan ala ez, izango duzula hilabete bukaeran soldata. Eta horrek askatasuna ematen dizu beste ide batzuk arratzeko. Horren beste segurtasuna ez duten idei batzuk. Badago bideoren bat edo berezia dena zuretzako edo urte guzti hauetan ez dakit ikustaldi gehien dituena edo zuk bereziki gehien ikasi dezuna edo gehien disfrutatu dezuna edo? Bide asko daude. Disfrutatzeaz, duela urte batzuk egin nuen emazteekin Camino Santiago Primitibo, Dona Jauke bidea, 14 egunez, izan zen bidea oso polita eta grabatzeko zaila zen, euria asko, hotz asko eta ez dakit bideo oso politatea zen azkenean. Gero, aspaldin, 2022an, nire kanala oraindik txikia zen, bazituen, txikia 1.000 jarraitzale baino. Badira. Momentu hori arte, igo nituen bideo guztia bat ziren naturai buruz, takitxo. Eta ez ari zergatik, baina erabekin nuen zartailei buruz bideo bat egitea. Mugitu ginen pixu berri batera eta erosi bat ginituen zartailak, eta egitu nuen ez dakit beti entzun dezute floiakin. Momentu tragiko hori zartaila erosteko. Badiela oso toksikoak eta erosi nituen zartaile mota desberdin asko. Probatu nituen, azaldu, eta bideo hori viralizatu zen. Baina asko, izango ditu orain 6 milioi ikustaldi edo. Jende asko sartu zen kanalean eta jarraitzale asko eta handik aurrera kanala asko zoge joan zen, bideo horri ezke eta horitzen naiz. Normalean, momentu hori arte egotzen dituen bideo guztiak igandetan. Eta naukan tradizioa. Eta ezakito bideo hori utzi nuen astearterako eta izan dituen arazo asko editatzeko. Eta bazen gaueko 10 edo. Eta ez negoen konforme bideakin eta esaten nioen emazteria ez du. Agien ez dut igoko, ez du zentzurin kanalakin. Eta esantzia, igo takitxo. Eta igo nuen eta kriston arrakasta. Jode, eskerrak igo zen. Bai, zeman egon zalantzekin, igotzeko ala ez. Urte hauetan, YouTubeen eta grabaketekin eta editore bezala lan egiten, zer da ikasi dezuna? Baten esan dako, ez nekin ez zerrez. Erosi nuen lehenengo kamera, eta ez nuen ez autoenfokaz eta zerrez, hau da. Enfokatu behar nuen eskuz, zuaitz batera, eta gero ezin nuen kamera atzera mugitu zen, bazen kamera ez nuen bantai aurra mugitu, bazen kamera oso zarra. Orduan, enfokatu behar nuen zuaitzera, zuaitzera joan ikusi ongi enfokatuta nengoen, ala planoan sartzen nintzen, eta gero bueltatu, ikusi, eta gero berriro grabatu. Eta horrela grabaketa guztiekin. Ez dakit, baina hala ere, ikasi nuen kamera ongi manejatzea. Gero beste kamera bat erosi nuen, pixko bat hobea, ikasi nuen gero eta hobe grabatzen, ikuste gaur egun nire bideoak oso ongi ikusten direla, zeren izan dut kamera munduan interes handia. Hau da, kamerako betzen joan naiz, objektiboak, arkia nora erabiltzen ikasten, konposizioak nola egiten ikasten, nik uste dut orain arazoi gabe lan hortan, lan egiteko aukera izango nukela. Esperientzakin, gero baita editatzea. Baita ere badela beste mundu bat. Eta egia da YouTubeen lan egiten duten bertsion asko, editoreak ala guionistak kontratatzen dituztela, baina nire kasuan nire kabuz egitea erabaki nuen. Ikasi nahi nuelako baita ere. Orain imaginatzen dut asko zera errexago ingo dituzula gauza horiek. Titan. Egizu, programa primeran manejatzen, oraintxe bertan badaukan kamarak asko errazten du, zeren pantailari buelta eman diozakezuk, autoenfoke oso ona dauka, beraz ez du bezara hortaz kezkatu behar, argi kutsi dagoenean basoan oso ohikoa dela, ez du importatzen objektibo honekin argia sartu dezakezu eta orduan bideoa polita ikusten da. Askatasuna ematen dizu orain. Hasia batean ez nituen bideo batzuk egiten, ez nekielako nola egin.
Eta horrek asko limitatzen dizu, baina oraintxe bertan, oso pozik nago alde hortatik, zeren askatasun asko eman dit editatzea eta kamarekin ibiltzea ikastea. Galdetu nahi nizun kontu bat, badituzu jarraitzaile asko, sare sozialetan, aipatzen zenuen asko direla Espainiakoak edo Sudamerikarrak. Gertatu izan zaizu, kaletikan jendeak ezagutzea edo horrelako anekdotak izan dituzu? Bai, askotan. Bai. Ni Iruñan bizi naizela oraingoz, nahiz eta intentzioa da herri batera mugitzea, ahalik eta lehen bagaude etxe bila, bagara, zenbat denbora daramagu 2 urte nik uste, eta zazera ateratzen, Ez dago erresa. Ez dago erresa, ez da garesti eta gutxi dago. Baina, bueno, Iruña azkenean ni Alde Zaharrean bizi naiz, herri bata. Ni Alde Zaharreko jendea ezagutzen dut, ezagutzen dute eta ez dago arazorik. Baina egia da, ez dakit gau batean aterat nahi badezu, jendeak lotxea galtzen duela eta bat, jende asko tortzen da, gurtzera, argazkiak eskatzera, festa handietan, San Fermineo eta imposible da ateatzea, zeren deserosa egiten da, egia. Bai, jende asko, bai. Baina, bueno, egunean bat bakarra baldin bada ez du molestatzen. Gehiago nabaritzen duzu. Bai, eta astentza izketan, ze azkenean jendeak interesa du. Eta interesa baldin badu, nik ere, nola ez, eta azten pasa izketan, kabo. Osa, gehiago nabaritzen duzu parranda giroan edo jende asko dagoen lekuetan edo. Bai, gero eta erosago egiten zei parranda giroan egotean, esan da. Baina, Eta azkenean, baita ere irudi baduzu, ez da, ezin zara antik mozkor ibili, nola ez. Irudia mantendu behar da. Eta gero, nola eramaten zu egunerokoan aipatzen zenuen egunerokoan agian errezagoa egiten zaizula, ez daukazula inbeste jende. Nola, gustatzen zaizu jendeak gerturatzea zure gana egunean zehar, betzera, asko gustatzen zaite egiten duzuna edo? Politxe ere, bai, azkenean eskertzen duzu ez da. Hala, nahitzen duzu egiten duzun lana, eragina duela eta azkenean jende askok orduak pasa dituela zure aurpegia ikusten eta zure hitzak entzuten, politxe ere, bai. Eta argazkia, ezakit. Politia da baita ere, ez dakit, zergatik ez. Aipatzen genuen leheno, zer ikasi duzun eduki sortzaile bezala, baina zer irakatsi dizu naturak pertsona moduan? Azkenean natura ziklikoa da, hau da, ez dago denbora. Eta gauzak patxea sartzea erakusten dizu, hau da. Agian, ez dakit orain paso hauzturik gabe dago, baina badakizu gero ateako diela berriro eta nik uste naturaren zikloa jarraitzea baita ere garrantzitsua dela. Hau da, nik orain adibidez neguan beti ez dakit tristeago nago, eguzki falta eta bar, baina beti badakit bueltatuko dela eta eguzkiaren eragina dela. Baina, baita ere naturaren etika ez dagoela etika naturan. Hau da, natura bada, bakoitzak pilatzen duena bada bere biziraupena. Animali guztiak, paso guztiak eta bitxia da gizakiekin konparatuz ezta. Nola saiatzen gara, ez dakit, adibidez. Nik uste hau adibide polita izan daitekeela. Azkeneko urtetan pinuetan atea da gaixatu zen bat. Ditzen da prozesionaria badira hola beldar batzuk, hasten direla ostua jaten eta gero ikusten dira pinuetan pola txuri batzuk. Eta behingoz kanpotik pentsa ezakigu ze peina pinuak hiltzen ari dira eta bar, gaixoei daude, baina gero pentsatzen baduzu, baina pinu hauek ez dira hemengoak. Duela 10 batzuk landatu zituzten. Han, leku hortan, pagoak alaritzak, ala aurkiak egon barko liateke, ala izeiak. Eta gian naturak egiten ari dena bada, pinua bai zoitzarrez hil, baina beste zuaitz bati lekua usteko agian pinu hori ez da egon behar. Bai, eta guri tristea iruditzen zaigu, baina hori da realitatea. Zer falta da gaurko gizartean naturaren ikuspegitik beharrezkoa dena? Adibidez, nola zer esan ez du? Ezakit, ez zuk aipatzen dituzun tekniken artean edo ezagutzetan edo jakinduria naturaren inguruan, badago zerbait ezinbestekoa dena gaur egun gure gizartean akaso ez daukaguna? Azkenean gure gizartea da gure sistema oso partxe asko jarri ditu, ezta? Eta horren dependiente gara ez dugula natura behar. Hala, hiriko pertson bat, pasora joan gabe, bizi daiteke errez eta ez du faltan botako. Erdia da sistemak hori oso ongi antolatu duela. Aukera dago, ezta? Azkenean bada
egonen da pertsonen bakoitzean, ze gustuko duen, ala ez, egia da, natura beharrezkoa dela, orokorrean, baino pertson batzuk gehiago behar dutela beste batzuk, baino, azkenean pertson batzuk leku batean hasi dira, ez dakite horrek izan dezakeen onurak ala zer den orokorrean, eta hori jakin gabe ez duzu faltan izango. Bai, pena bat da, bai, baino errealitatea. Aipatzen zenuen norberaren kontua dela. Zer egin dezake edonork aldaketa txiki bat naturaren gana gerturatzeko? Mendira joatea. Oso erraza da, ala bakarrik, hiri batean bizi bazea, parkera joan, eta ikasi gaizu, zein da mengo zuhaitza? Zer egin dezake, zertako balioa duan gozuaitzak, alan koloreak, ja bakarrik botanika pixkatxo bat ikasiez, pixkanaka erosago egonen zara. Baitaren nola ez, asteburutan, ala noizpenka, mentira joatea, ala oporretan, natura leku batera. Ez izatea bakarrik ondartzako plana. Horrek baitare lagundu dezake, erosotasunakin hango lekua ikusteko edo. Bai. Egia da gero jende askok ez duela zertako balio natura gauza, bosten badiozu pasoan gauean, ezingo luke zurik egin ez da metxero batekin, ziuronik. Zure lanean baita ere uztartzen duzu natura teknologiarekin. Nola orekatzen da hori? Nola ikusten duzu teknologiaren eta naturaren arteko oreka hori? Azkenean teknologia baita ere natura zaintza laguntzen du eta ikerketak egiteko ez da. Lehen esan duguna, orain badakigu zuhaitz hauek gaixoei daudela, baina teknologiari esker hori gaixotasun hori hauek kudeak ezakigu. Nola esan, adibidez. Orain nik uste teknologiari esker hobe ezagutzen dugu, ala hobe ezagutzen dugu zergatia, gure arbasoek jakiten zituzten gauzak. Hala, adibidez, gure gurasoek jakintzen zuten, ez dakit, zuhaitzaren azala murtxikatzekarakoan, minak entzen zizula. Gaur egun teknologia esker badakigu hori analgesikoa dela, eta ikerketa zientifikoi esker, eta bai. Baina antzinean gauza asko genekien, baina ez genekien adibidez zergatia. Eta orain adibidez zergatia badakigu, ezagutzen dugu bai. Lehen, aipatzen zenituen baita ere, ez jakintasunak arriskuak ekar ditzakela. Zuk noizbait sentitu duzu egiten duzunak arriskua zekarren edo noizbait sentitu zer arriskuan egiten dituzun gauzekin? Azkenen egora zaietan egon naiz. Apropos, bai, bino mentian hotza pasatzen duzunean gaua, eta adibidez lotarako zaku desegokia eraman dezula. Eta azten eusten zenitun, adibidez, gauean 7 gradu inko zituzkela eta azkenean dituzu 0 gradu. Hotzorrekin oso gaizki pasatzen da. Nik usteet mentien, bizitza galtzeko modu erresena bada izan daitekela hotzaren errua. Bai, zen uri gabe aguantatzen dugu egun batzuk. Janarik gabe baita ere, baina hotzarekin gau batean gau. Bai. Baita ere, noizpenka edan ez nuen leku batengatik, eta klaro, horrek erosabelean nabaitzen da. Ura beti onki tratatu behar da, egosiz, ala pastia bat sartuz, klorakin edo, bai. Baina bai, nik hotzakin egora txarra bazaituk, hotzakin eta ez-zetasunakin zen, pustitzen bazea, hotza egiten badu, ez bizitza galtzeko, bino oso deseroso egoteko, bai. Badago akatsen bat edo jendeak asko egiten duena mendi inguruan edo natura inguruan horrela asko ibiltzen hasten denean? Jende asko nik uste orokorrean mentizale bezala garrantzitsua dela erreferentziak ez galtzeko. Nire lagun asko galdu dira mendian, oso tontu batean bai eta azkenean jendeak egiten duena bada mendia igo eta jetxi, horrek ez du arriskurik. Jendeak ez du normal egiten duana, badela mendia sartzea orduan. Nik uste era hortan mendiak ez duela horren beste arriskurik. Hori bai, joaten bazara Pirineotara, Alpetara, preparazio falta gabe, ekipamenturik gabe, hori bai arriskua izan dezakela.
Jendea baita ere, esperientzia falta motxila oso pisutsuak egiten ditu. Zeren beti ze pentsatzen du, badazpada hau eramango dut, ala beste hau. Eta mentian motxila pisutsu bat eramatea oso ideia txarra da. Eta bai. Beraz, bai, esperientziakin gauza hauetaz, ikasten da eskarmentuakin, bai. Nola ikusten duzu Basscraften etorkizuna? Lanbetua. Bai, lanbetua baitut bi idei asko. Esan dudan moduan hasieran emazteekin duela urte pare bat sortu genuen baita ere tenda online bat. Sortzen ditugu txapelak, artilezko mantak, hemen Nafarroan egindak, burnizko zartagian, mentian alatxean sukaldatzeko, hori zabaldu nahi dugu. Eta bideoak egiten jarraitu. Arazoa da denbora falta. Orain alaba bat daukagu, eta denborako datzaena. Zaila. Bai, azkenan pentsa dazu. Bideo bat egiteak gutxienez 2 aste hartu dezakela. Zein ez da bakarrik gidoia idatzi. Gidoia idazteko liburuak irakurri behar dituzuela, artikulu zientifikoak. Gero gidoia idaztarena baita ere zaila da. Gero grabaketaekin mentian askotan arazoa daude, joaten zara egun batean eta hize gileki dago. Beraz ezin duzu grabatu zen mikrofonaren doinua apurtzen da. Alabar zenun zeo zer bilatu mentian eta justu ez duzu mentia hortan aurkitu. Voltatu behar duzu. Eta gero edizioarena baita denbora asko hartzen du, ideiak mantentzen dituan bitartean, lan eta gero eta hobe, espero dut. Aipatu duzu, duela gutxi atera zenutela denda produktuekin, badezu horrelako beste helburu edo proiekturen bat etorkizunera begira? Bai, gustatuko ditzake hola errekreazio bideoak egitea. Ekin dut noizpinka 24 ordu, jaten erdiaroan. Eta erosin dituen erdiaroko arropak eta hasintzen erdiaroko errezetak sukaldatzen. Idei horrekin, egitea beste garai batzutako dokumental txikiak edo bideoak akanpatzen erromatar soldatu bezala. Badaukat orain polako bat egiten nahi dela erromatar armadura bat nire gorbutzeako. Hala? Bai, eta horrako frikeriak, bai. Horrako bideostioak eta oso lantuak, denbora asko beharko dute, inbertsia handia baita ere. Baina horreako egin nahi ditut proiektu politikoak, ez bakarrik izatea entretenimendua, baizik eta baita ere egotea horrelako ezakit. Lanketa berezi. Lanketan, bai, ni betetzeko ezakit. Bukatzen joango era pixkanaka denbora luzatu baino lehen. Zer gustatuko litzaizuke zure ikusleak zure bideo bat ikusten duenean edo zure webgunean sartzen direnean, zer gustatuko litzaizuke ateratzea zure edukietatik? Nik saiatzen naizena askotan bada eduki politia sortzen. Eta eduki politiak askotan lasaitzen du, ematen dizu aurrelako lasaitasuna. Estetikan ikuste baita ere garrantzitsua dela, Asia batean saiatzen naiz jendeak horrekin gelditzea. Aizu, ze ongi ikusten den hemengo bideoa, hemengo argazkiak produktuetan eta gainera bertakoa da, hemengoa. Eta ez dago horrelako beste zeo zer. Bitxia da zen, egia da, hau da. Sortu dugu proiektu neko berezia. Zer esango zenioke gazte bati, orain, naturaren inguruan kuriositatea duen bati, ikasi nahi duen bati, edo inkluso, zu bezala bideoak sortzen hasi nahi duen bati, zer esango zenioke? Lana egitea, lana garrantzitsuena da. Nik uste eta hasiera manduan aholkua, aterpe batera joateena, nik uste asko lagundu zidala hasiera batean. Zeren nik egia esan da, basora loitera joaten hasi nintzenean, beldurra sentitzen duen, zeren, klaro, bazaude ilunpean, entzun denzu, oste baten crash, ala zeritxo bat pasatzen, ala sagutxo bat, eta ikusi gabe, entzumena handitzen da, eta zabaltzen da, eta gen uste duzu baduzula basurde bat zure ontoan. Eta desorosa egin daiteke, naturan erosoago sentitzeko, nik uste ideia ona dela, haizu, saiatu zaitez, aterpe batera joaten. Eta oso eroso egon ez dara, baina alari ikasi ezakezu, baina babesa izan da. Nik uste hori izan daitekela aholku ona. Eta ikasteko, lana da garrantzitsuena. Lanik gabe ez dago ezer bizitzan, ala horrela zioen amonak.
Bukatzeko, Iker, zer esango zenioke norbaitek galdetuko balizu, zer da naturarekin konektatzea? Zer esango zenuke, galdera horri? Naturarekin konektatzeko modu asko daude. Eta ikuspuntu ezberdinak, niretzat zer den? Natura ulertzea, natura ulertzen saiatzea. Eta ulertzeko gauza asko daude. Zergatik gertatzen da hau. Zergatik oraintxe paso hontan, ez dakit, horren beste zetasuna dagoen. Eta hanko pasoan ez. Zergatik hemen lorzora horren onki dago eta han ez. Zergatik, ez dakit, orokorren ulertzen saiatzea, saiatzea, bai. Guztiz ulertzea ez da posible izango, zen badaude ñabardura asko, bino, bai. Mila esker, Iker, etortzeagatik gurera, ez dakit bukatu baino lehen, beste zerbait aipatu nahiko zenukeen. Ez ongi dago lan ikuste, bai. Mila esker, hemen eizatagatik, eta kuriositatea baldin baduzu bilatu YouTubeen, paska. Bada proiektu bitxia, politia, eta nik uste ikasi ezakezula. Edo nor, edo nor. Mila esker etortzeagatik eta hurrengora arte. Hurrengora arte, bai, mila esker. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoanago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eusen. Bada beste modu bat. Aste azkenean eguraldiak berdintsu jarraituko du eta giroa eguzkitsua izango da, udaberriko itxurarekin. Zerua hodei gutxirekin egongo da, goizetik aurrera goi-hodeiak agertuko diren arren. Egun sentian hegoaldeko zenbait lekutan lainoguneak ager daitezke. Hego haizea indartu egingo da. Hala ere, arratsaldean kostaldean brisa ibiliko da ziurrenik. Temperatura maximoek behera egiteko joera izango dute, baina antzeko balioetan ibiliko dira orokorrean. Ostegunean, Kantauri isurialdean zerua oskarbi egongo da, eta giroak udaberriko itxurarekin jarraituko du. Hala ere, temperatura maximoak jaitsiko dira, batez ere barnealdeko bailaretan. Mediterraneo isurialdean ere izango da giroa eguzkitsua, baina zerua tarteka hodeitsu ager daiteke behodeiekin eta lainoekin, batez ere ehorra ondoko eskualdeetan eta egunaren hasieran. Temperatura maximoak 4-5 gradu baxuagok izango dira hemen. Hego haizea ibiliko da, bolada gogorrekin. Hau izan da gaurko saioa. Mila esker gurekin egoteagatik eta ostiral arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.